Alekin bat izan da Alemanda eta bestea izan da Air. Nengo zuzendariari bez, beti daude pres, gurekin emakumea bebai, gaur lehenengo hitzak berak aurkeztuko ikastetxeak egon dira Erraitzegune, ikuskaritza, ikastetxe publiko zein ikastetxeko zuzendariak. Egunon eta eskerrik asko Hezkuntza Sailetik antolatu dugun jardunaldi honetan parte hartzeagatik. Gaurko honetan, Maite Alonsok aipatu duen bezala, STEAM konpetentzez hitz egiteko asmoarekin batu gara. Dakizuenez, duela urte bete pasatxo, STEAM Euskadi estrategia jarri genuen martxan Hezkuntza Sailean. Eta ordutik hona, ahalegindu gara zenbait ekintza eta eduki dinamizatzen ikastetxeekin batera. Gaurkoan honetaz jardungo dugu, STEAM estrategiaz. Ikuspuntu ezberdinak ere partekatuko ditugu. Baina eduki horietaz aparte, gaurkoan bereziki ikastetxen eskuetan jarriko dugun tresna digital batez ere arituko gara. STEAM gunea atariaz ari naiz. Lan tresna berri honen helburua oso sinplea da. Ikastetxeei laguntzea. Eskola bakoitzak interesatzen zaion STEAM proiektua sortu eta erabiltzeko. Jakin badakigu, zuetariko askok, ikastetxe askok, badituzuela zuen proiektuak. Horietako proiektu ezberdin asko STEAM.eus webgunean jasota daude. Baina uste dugu tresna digital berri honek asko lagunduko dizuela STEAM edukiei lotutako proiektu berriak martxan jartzeko. Benetan uste dugu, komunitateak ekintza berritzaileak bultzatu behar dituela. Gure ikasleek STEAM ikasgaiekin duten erlazioa hobetze aldera. Matematikak, zientziak, teknologiak, ingenieritza eta artea. Elementu erakargarri, interesgarri eta eskuragarri bihurtu behar ditugu. Badakit, horietan zabiltzatela, eta kasu askotan lortu duzuela hurbilketa positibori. Baina bide hori indartu behar dugu guztion artean. Hori zen, hain zuzen ere, Hezkuntza Sailetik bilatzen genuena. Duela urte bat pasatxo, STEAM Euskadi estrategia aurkeztu genuenean. Aurkezpen hartan, argi finkatu genituen zeintzuk ziren guretzako estrategia horren helburu nagusiak. 3 dira. Hezkuntza eta prestakuntza zientifiko-teknologiko bultzatu nahi genituen hezkuntza etapa guztietan. Eta hori, adin txikienetik, hasi eta lanbide heziketa eta unibertsitatera arte egitea. Bestalde, STEAM eremuko lanbide bokazioak sustatzea beharrezkoa ikusten genuen, arreta berezia eskainiz emakumeei, neskei. Eta 3. hurbildu gisa, Euskal Herritarren artean dibulgazioa eta kultura zientifiko-teknologikoa sustatzeko beharra ezarri genuen. 3 ideia horietan zehazten dira ezarri ditugun helburuak. Eta horretarako, hainbait ekintza zehatz abiarazi ditugu. Une horretatik aurrera, abian jarri zenetik, hainbat ekintza garatu ditugu. STEAM Euskadi estrategia hori edukiz hornitzeko helburuarekin. Zentzu horretan, ez ditut ekintza guztiak orain aipatuko, baina azken egun hauetan aurkeztutako batzuk izendatu nahi nituzke. Berrienen zentratzearren, joan den astean, ekintza berri bat aurkeztu genuen. STEAM sare izenekoa. Bere helburua, zenbait ikastetxek, enpresa eta eragile zientifiko-teknologiko batzuekin harremana estutzea. Zehazki, 37 ikastetxek eta 21 enpresak, enpresa taldek eta eragileek parte hartuko dute ekintza honetako lehen edizioan. Ekintza horren helburua, esan bezala, ikaslei zientzia eta teknologia arloko ikasgai eta lanbideen irudi errealista, positibo eta askotarikoa eskaintzea da. Eskola bakoitzak erreferentziazko enpresa bat izango du, eta haiekin hainbait kompetentziari lotutako jarduerak garatuko ditu. Horrela, benetako lan testuinguruetan garatuko den irakaskuntza motibatzaile eta praktikoa bilatzen dugu. Ilusioa sortzen digun ekintza da, eta gero eta ikastetxe gehiagotara zabaldu nahi duguna. Eta horretaz aparte, datozen hilabeteetan, garatuko ditugun ekintzetako batzuk aipatzearren, aurreratu nahi nuke STEAM Euskadi saria jarriko dugula martxan. STEAM jardunbide honenak
aitortzeko. Sariaren nondik norakoak zehazten ari gara, eta lan hori bukatu bezain pronto, horren berri emango dizuegu ikastetxe guztiei. Gure asmoa, beraz, teknologien eta zientzian aldeko apustua egiten jarraitzea da. Eta horretarako, STEAM Euskadi estrategia garatzen jarraituko dugu. Baina, gure lan ildoak STEAM estrategia horri lotuta baditu beste ekintza batzuk. Ikasturte honetan, esaterako, badira ikasleak zientzia kultura masterrean dihardutenak. Hezkuntza Sailak, Euskal Herriko Unibertsitateko Zientzia Kultura katedrarekin kolaboratu du azken hilabeteetan aipatutako zientzia masterra edo zientzia kultura masterra diseinatzerako orduan. Master hori eta baita berarekin batera eskaintzen diren espezializazioak ere bereziki diseinatu dira haur eta lehen hezkuntzako irakasleen formazioan pentsatuz eta baita bigarren hezkuntzari lotutako irakasleetan ere. Hezkuntza Sailak diruz lagundu ditu parte hartzen ari diren ikasleak. Gure asmoa, datorren ikasturteari begira berriro ere diru laguntza horiek mantentzea da. Uste dugu formakuntza oso interesgarria izan daitekela, eta beraz animatzen zaituztet hurrengo ikasturtean bertan parte hartzera. Gure gizarte honetan eta baita Hezkuntza Sailean ere ekintzak elkarlotuta egoten dira. Zentzu horretan, ikastetxetan egiten duzuen lan guztiak bere lotura izaten du bere arlo batzuekin. STEAM arloaz ari garenez, aipatu nahi dut iklasean egiten duzuen zientziaren eta teknologiaen aldeko apustuak. Baduela jarraipena Hezkuntza Sailaren erabakietan. Esaterako, oraintxe aurkeztu ditugun aurrekontuak zientziaren eta goi maila ikerkuntzaren aldeko apustu garbia egiten dute. Gure gizarteak, besteak beste, ondo formatutako zientzialariak behar ditugu. Eta hori oso zaila izango litzateke oinarritik gure ikasleak ondo formatuko ez bagenitu. Hori da hezkuntza sistemaren erronketako bat. Eta horregatik eskertzen dizuegu zuen lana eta gaur hemen jardunaldi honetan parte hartzeko erakutsi duzuen borondatea. Nire aldetik besterik ez, seguru nago gaur hemen egingo diren hausnarketak, partekatuko diren esperientziak eta STEAM-gunearen inguruko informazioa oso aberasgarriak izango direla guztiontzako. Eskerrik asko.